Gora euskal moda. Bai. Gora ekintzaileak eta emakumezko indartsuak zu bezalakoak. Oiane, asko gustatzen zaigu zu bezalako jendea hemen gurekin izatea. Eskerrik asko, ni oso pozik etortzea. Bai, ze gainera Oianek ekarri dizkigu berak egindako kaikuak, eta oinarritzat, gaina soinagarri behar izan duzu, hasieratik gainera, oinarri bezala hartu duzu kaiku tradizionala edo dena ez, gure kulturako elementu garrantzitsu bat, eta buelta bat eman diozu, gaur gaina ekarri dizkigu zonera kaiku batzuk ikus ditzagun, eta erabat eraberritu duzu, egungo prenda batean bilakatuz, ez? Bai, osea, nik esaten duan bezala, azkenean historia, hori, kaiku batekin hasi izan, eta ni egin nuna, neukan nire amonaren kaiku zahar bat, eta, pentsatzen nun, gaur egun eraman litekeen zerbait zala, buelta bat eman da, eta orduan, hasi nintzen, lehenengoa izan zen zu errondoan daukasun kaiku hori bezala, zala, pixkat, betiko kaikua, baina, pixkat diseño gehiagorekin. Da, tipo abrigo, ez? Luzeua da. Bai, haura da beste bertio bat, kaiku luze deitu dugu. Kaiku luze. Eta orduan da, betiko kaikua, baina pixkat luzeagoa, eta, karo, zeren eguraldi honekin ez nekien zer ekarri. Eta orduan ekarri pixkat danatarik. Negukoak, darakoak. Zela ona. Eta, bai, beti zaiatzen geha hori, oial naturalak, ia danak, justo hemen dauden danak, dia danak euskadikoak, ez, hori da Espainiakoa eta hauek dia iparraldekoak. Baina, gertukoak, eta hori, material honeko, kalitate honeko jalak erabiliz, diseño asko jarriz baita ere, eta azkenean hasi ginen kaikuekin, baina azkenean egiten deguna da hori euskal kulturako jantziak eta historioz berdinak, modaren bitartez plazaratu. Galtzak, alkandorak, denetarik egiten duzu ella? Bai. De hecho, esan dudan hor berri hori horren inguruan doa pizka bat. Bota, zer da gauz buru artean, ama buruan. Iraian, igual batzuk ja esaguna daukagu, baino, iraian 6ean, betetzen dia 500 urte, Elkano munduari buelta eman ziola. Eta, aurten daukagu gainera hor zubi potente bat, baino niri lan egitea tokatuko zait, zeren, badaramagu baita emarenaketik ala urte, Elkano fundazioarekin, Elkano 500 fundazioarekin, Elkano eta garai hartako marinelen inguruko bilduma bat sortuz. Orduan ja hor daukagu, nik arri dut gaur zapia, alpargatak, baina daukagu ja danatarik. Ze gauza, gatzen nahi guk askotan, gonbidatzen gaituzte eta edozen bastakit pelikula batera edo, eta askotan ez dakizu zer jarri, ez? Eta beti traje bat klasikoa betikua. Mira? Ez que olako batekin, joan ezkero... Markas tendencia. La rompes. Bai. Ez que da dotorea, da diferentia, eta aparte da guria. Eta historioa dauka. Eta historioa hori da guria. Bueno, azkenean ere jarrera da, ez? Zeu zer jasten dezunean, noski ere prendak asko egiten duela, baina zu sinisten baldin badezun, ere anaia orain eskondu da, maiatzan, eta txapelakin eskondu zan. Eta oso guapo, elegante, eta trajeakin, txalekuakin. Irudi batzuk ikusi ditugu, eta jendia bere, gaina, txaro jarrita, baina badira modu desberdina jartzeko. Bai, hor mundu bat baita ere, txapelekin. Berriro ere balorean jartzen ari direla pixkanaka horrelako jantziak, ez da gure tradizioan oinarri izan ditugun soinekoak, alpargatak, ez, iparraldean tradizio hori mantendu da, ez, agian hemen baino gehiago, baina garrantzitsua da horri eustea eta... Hau ikusi nuenean, segidan joan nintzen iparraldera. Bai, bueno, ez que oia lauek hori iparraldeko. Eta gero, de hecho, leheno galdetu diazutela, hori, ez, udaran eta barta, adibidez, turistei, pilo bat gustatzen zaie gure arropa, zen, esaten dut, karo, zu bidaiatzen dezunean, tokiko zerbaitera matea, baino ez dala la típica camiseta de, ni Ibizan egon naiz, ez? Osa, historio bat daukana, baino dala, dotorea eta eramangarria, asko gustatzen zaio. Zergatik gertatzen zaigu hori, kanpotik etorri behar, hemen daukagun horri balorea ematera, Ni hola, txinara jun behar izan nintzen, ideia izateko, eta bueno, bueltan ja. Eta antxinan erabiltzen zenuen kaikua? Bai, hola. Eta zer esaten zizuten antxinan? Hori izan gustatzen zitzaidana, oza, ni erabiltzen nuen nire amonaren kaikua,
normal, eta jendeak esaten zian, ai, ze jaka polita, eta orduan nik kontatzen nien, jo, bau da, nere etxeko jaka bat, marinelak eramaten zutena, eta gustatzen zitzaidanan zan hori, arropak daukan gaitasuna, historioak plazaratzeko eta kalean jartzeko berriro. Orduan, bueno, ikusi nun hor, moda, potentzial hori zeukala. Horre bai gertatzen dena da, azkenean historia ezagutzen ez duen jendea haientzat berria da. Igual nere aitari erakusten diozu eta esaten dizu hori laneako erabiltzen, arduakin geratzen da taluekin. Bai, gauza zarra, tradizionala. Nere aitak talo bat ez dizu mauzko galtza bat. Azkenean igual, hori guke, oialak eta diseinuak pixkat aldetuz, naiz eta esentzia mantenduz, gu bai badakigu zer da, baina kanpotik datorrenak ez dakit hori arropa hori marinelek erabiltzen zutela lanea juteko, orduan hemen hori ere laneako erropa bezala, eta orduan zuk hori aldatzia ere kriston pausua da. Gaina da, ikusten zu kaiku bat, eta ikusten zu olako bat, eta ez dira berdinak, baina batak eramaten du bestera. Gogorarazten dizu. Baina gure bai daukagulako kultura hori sartuta ez, eta azkenean ikuste zu eta errekonozik. Eta baita ere, ze bolik edan Euskal Herrixen ahi gela, pixkanaka baita ere, modernizatze. Garaia zan. Bai, beti izen geha pixket kostatze zaigunak. Ikusten zaitut egiten bideo hieteko bat, kaiku bat Ingoete, kaiku bat. Bai, Erritxikixetan eta bagean bastante tradizionala ez esatean. Hasi gaitezen arriskatzen baitaren modan eta olako kontutan, zebekizte gauza polike dauden. Galeak atondu behar ditugu, eta ez baldin baditugu guk atontzen, osea nire bai, hori, lagun batek izan dit, baina hori izelego, hori. Irrikitan nago probatzeko, ez dakit aukera da. Aukera. Bai, zen. Taia, lagundu jo. Jarriko nahi, kenduko ta. Eta... Hori nago busti-busti. Karo, zein ezu, hau probatu igual. Gaizuna. Nire ahi gustatzen ez. Ni honekin ikusten zait. Gorrilla eta ordin hori, soiek oso politia dira. Ja esan dizu, Julianek zein nahi duen. Zein esan dizu? Bi, oie gustatzen zait dira. Bueno, gorria emakumezkoa da, baina urdina probatu. Baina, komo que emakumea? Da unisex. Bueno, zu probatu. Eta zer pertsa daukit Julianek. Nire katalla berroita malau. Esan diate, txibatu diate. Nei bueno, eta hau adibidez. Txain, inbarduta modelo Javite, gora, kamara hori mesedez. Mira. Julia, manga bera. Ez que bera ez, beso luzea dut. Beso luzea da. Ja, oso altua da. Osa, hola, eta gero, vuelta. Bueno, hau adibidez, neskana da mutilaren. Hori neskana. Neskana da. Oso polita izan hori. Baina, ez que nire hau gustatu egin zait. Zaudete divinos de las muerte, Joder, bai, eta erosoa. Ja, hori gainera. Eta gaina, mauka motza, baina horrela eramaten da, 3/4 nola zetan dau? Bai. Japonesa edo frantzesa. Tema dakidanik birazte guapa. Zaro gehatzezatzu gaina, horrekin. A ver, modelo, pase. Bueno, ya egin dugu edo zein herriko Fashion Week. Fashion Day. Mira, jarri hementxe. Ole. Vuelta. Ze politxe. A ver, oinekane. A ver, Iban. Bueno, baita ere. A ver, zuk esan. Bera, Neri geso gustatzen igual urdinare. Bideo grabatu. Hau grabatu behar da. Hau gantziko, a ver, bueno, vamos a ver. Hau jarriko deu, ondo jarriko deu bazpa ere. Oso. Zukera jarri behar duzu? A ver. Hemen orden guztia jarri behar dugu? Karo, Ja, nik uste berak iklaroren hartu nahi zula. Bestela niri arroza probatu. Hementxe... Venga, karrezke asuntue. Hola. Vamos a ver. Venga, a ver. Jantziko de bola. Hementxe gaina guztio gortzen, bira. A ver. Bira. Foto de equipo, hola. Aizute. A ver. Kategoriko. Fashion Week, bakizue, hemen modeluak eta batizuela. Eskumotza naiz, baina bueno, ondo. Jak. Hau Kataluzia gratzen zaizu. Bai, porque eskumotza naiz. Barreman gatu. Tanka motza. Oso ondo, oso guapo. Bueno, hau dana pentsatuta dago. Pose hor, argazki bat ateatzeko. Bai. Amarenak. Jaka. Ametxe, bera, aitorra entxadea grabatzen, aitor da gure... Community managerra. Community managerra. Ez da. Bira. Ze politxe. Zema cámara, madre mía. Qué despliegue. Bueno, a ver. Bueno, Amarenak, marka, oianek egindako kaikuak, primerakoak, kalitatea egitan, Ze ikusten da sekulakoa dala, eunak balio dutena, mozketak, diseinuak denak. Irautitzen pixka bat, eta... Orain egin dezakegu musika talde bat, baina hemen gantza bat